Bideo honetan irakasleentzako interesgarriak diren ezaugarri batzuk ikusiko ditugu. Horretarako feedback aplikaziora joko dugu eta hemen gure moduletara jotzeko bi aukera ditugu. Alde batetik hemen moduluak azalduko zaizkigu, gu klase ematen ditugu moduluak, eta bestela hemen moduluak klik eginda ere azalduko zaizkigu. Irakasle arruntoi, tutorizatu atalau ez zaizue azalduko, ezta hemengo kode hau ere. Beraz, nota bat jartzeko, gure sare lokalak irakasgaiera joango gara eta ikusten duzuen bezala 3 ikaslek nota jarrita daukea. Ikasle bat nahi badugu gehitu, gehi botoi honi emango diogu eta ikasle bat aukeratuko dugu, adibidez NN ez dago gehituta, hori aukeratuko dugu eta aukeratutakoa gehituko dugu. Eta hemen azalduko zaigu. Denak gehitu nahi balin baditugu, ez dugu ez da bat aukeratuko eta denak gehituko ditugu eta zuzenean denak gehituko dira. Hori hemen azaltzen diran ikasleak aurretik tutoreak gehitu behar izan ditu. Bestela zaizkigu azalduko irakasleari. Orain nota jartzeko, adibidez EE aukeratuko dugu eta zeharkako gaitasun bakoitzeko nota bat jarriko diogu. Zeharkako gaitasun bakoitzeko errubrika gogoratzen ez bagara, zeharkako gaitasunaren gainean klik egin eta errubrika hementxe azalduko zaigu. Ikasleari ere ohar bat jarri diezaiokegu eta zeharkako gaitasun hauen notak sartu nahi balin baditugu, eguneratu egingo dugu klik eta sartuta edukiko dugu. Zerbaitetan konfunditu balin bagara edo ikasleak ikustea nahi ez dugu, begi honen gainean klik egin dezakegu eta ezkutatu egiten da. Berriz ere errekuperatzeko, begiaren gainean klik egin eta bai guk eta bai ikasleak ikusiko dugu. Hurrengo ikaslera jotzeko edo aurrekora jotzeko, hemen bai ezkerretan eta eskubitan bi kezi ditugu. Beraz, hurrengo ikaslera jotzeko, hor egingo dugu klik edo bestela, beste aukera bat da, atzera jo eta hurrengo ikaslearen gainean klik egitea. Eta besterik gabe, hau izango litzateke bideo honi dagokion guztia.